Iu, Gabon. Gabon. Zer modu zeate? Hostia, bukara benien, espero, Ez da. Estudioan ateatako idea dugun beroietako, Bai. Bueno, ondo gaudek. Bai, kuriosu atzeak, hau zeatik, denuten? Bueno, justo kantau Zumaian gertautako lago pasadizo, Abistetan zio guen dala ja urte asko, da, sin más. Letren genin, da, kanta bukaeran, zain nien, Gangsta Paradise, venga. Arroa. Zazpion kilo... Ila idea izan, no? Ni enitxean nahi letria hitzen, baina, claro, oin Gangsta Paradise 700 kilo, imaginatzea tiru nundi junit joan, ez? Bai. Oidek. Bai. Arki, zer modu zeate?
Justoa, Ondo, bai. Bai. gogukin o nervioso? Bai, gokin, bai. Bueno, pixka nervioso, bai. goguakin. Ondo. Normalin hasieran beti normala pixketola nervioso baina, bueno, zeu pentsau, pixketa nahi jaula da non arti, arre batzu ingo txea segurazki, eta, bueno, pixkat zuen taldiei buruz itzengo jau, eta, bari, jendi zautarazteko, pixkat nola funtzionatzen zuen ikusteko, eta orokorrin, bari, musiki eta kasu honetan pixkat metala edo musikako horrai buruz hitz. Orduan, azteko eskako izuetena da, pixkat zeuen buru aurkezteko, nungo zeaten, baino entzeaten, okeixen nahi importaziteken nahi gualdek musikikin zer lasixo dago izten, eta noiztik zeaten musikarixek, eo noiztik zioken hori zuen barron. Ba, ni Aimar, Zumaiarra, eta ni musikakin endala 10 urte hola zinitzen, nire gurasua gitarra aterrera lauziaten da, hortik aurrea beti horrekin afizionauta. Eta hori hasieran punka jotzen ean, gehien bat. Hola, hasierako riff perdoi, Eta gero ja hori metala da entzuten hasi ninduan da pixkat aldatzen, hola. Eta bai, hortik aurrea beti juten haukola lokalea da, beti ukeat afizio hori da. Hola xe. Ondo. Ni Manol, nire txikitan hasi nintzen gitarra jotzen, ez da, 8 urtekin, no? Handala ja asko. Eta Aimar bezala, bueno, ni txikitatik amaita punk hoi estena hortan moitu izan hauk. Eta, bueno, geho hardcorera ere bai pixkat ematen hasi nituan, grupo diferentetan join dit, eta, bueno, egia esan beti on gaituk taldekoak, bi falta ja, baina, bueno, beti ere lokalean, Zumaian dazkeun lokalan bueltan, ez talde batekin, bestiakin, edo lagun batzukin, edo bestiakin, eta azkenian, taldiare pixkat hola sortutakoa. Egizek, honi askoti jarra nauk, orduan gure urola erreka onden zier egizek, hoi mugimendu indarra asko eukidula, mitiko Holidaysin bardulia, aspekin da etxego hori. Leheno igual gehiago entzute ban, ez? Baina, alare, Bai, bandiko. Egizek, igual, onja ez tekela inbeste, baina joan, hemen elkerrezketa dutxean aspeki harren batzuk eta zera, eta antzeko rollotik zik. Gazte jendie, eurre mateziokena, eta bai, dek rollo bat nahiko... Bai, istilu da horiek jotzeie, eta gu azkenian, bueno, ni bintzan ere kasua, igual Aimar da pixka gazti doia, baina bizitza guztia hortikan edan deu. Azpeitira jute ginean txarrantxa zehonian, bi asturutikan bat, kontzertu eta bi asturutikan bat, handikan ibiltze ginean, ez bazan txarrantxan, gaztetxian, da azkenian baiara guztian mitzen. Eta, bueno, hondikan jarraitze du, guk taldian eure artian, estiluak pixate danetik handakau, bakoitzak mezkla bada, eta bakoitzak azkenian datorre bideo batetik bezala, eta azkenian, bai. Oste, honek de puta madre emantzik aukerie hilatzeko gure lehenengo temikin. Zaiat badaki usten, más o menos nola juteien gitarrizketan temaak, baina, esango diztet, azkar lehenengo pixkat itzen joi diau komposizio buruz, gero itzen joi diau tekniki buruz, eta gero amaieran itzen joi diau, gusto pertsonala jo influentzisei buruz. Baina, beti zio guatxe tarten bat denbori mate baldin mau, gaztea mi. Gero kontzertu lortzi oso txungude, gero, hor ja, nik gioi bat más o menos egin dezaugatela, baina ez diatela gioi hori beti al pie de la letra segitzen. Normalin bai, baina, momentu maten kanpo arte merro baldin maio beste zua zeatik itzetea da interesanti baldin ma, eta bat inongo problema. Orduan, zan duzte, klaro, taldin bakoitzek zeuen influentzi gixek dauketxe ustela, edo influentzi ezberdina daudela, nola konpontzezate kantua sortzeak ordu, nola izetek prozesu hori? A ver, komplikau. Bai, komplikau. Berez, etzak hau markauta zea bat, hola ingoizki beti kantak. Ja, pasuak ez eskau. Eta kantak zire baita ere, modu diferentetan zehauta. Egiak, normalian, Aimarrek rifak eta sortzizkik, gero, nahi pasatze zizkiak, eta ni juten hau, depende rifa nolakoa eken, letra pixkate hone aldea tirakoik, edo honek
hau iradokitzeziak orduan saioko nau, letra bat iten riff honentzako, edo hau galdekonekin akoplau, eta orduan pixkat horrazte gaituk puzlia iten bezala. Baina, bueno, gertau izan dek baita ere, nik gitarra jotziat, eta egun baten inspirazioa etorri, eta nik riffan bate sortzia, edo zelai horiak adibidez, hasierako bajoa da honekin zizkin. Nik inin melodia letra, esan ni hau ateazatek etxian, dago asegintuan, baterian hau punteguan hau sartuko ziot, eta hola. Normalian, honek inspirazio arratzaldia zagan edo azkeburu baten, altzizkiak bialdu, 37 riff, hola, WhatsAppetikan audioan, da, venga, ima, hortxeakak, naeken ateazak emendikan, baina, bueno, bai. Hortxekora hola, jotek. Eta orduan esan lehiki hau beti, base bezala beti riff bat da, hola, ez? Ez tekin inoiz letra bat egon base bat ezela, eta gero letra horri riff bat jarri, eondek melodia bat, eta gero melodia horri base bat jarri, o letra bat jarri, ez. Alrez. Normalian, beti riffak lehenu ajuteitu. Egiak, neire bai, depende inspirazioa nondik etortze zateken, igual letra etorri zatek, ostia, bi hiru parrafo idatzizki. Eta gero, ensaiatzen nahi gaituk, eta honek jotzeik melodia bat edo riff bat, eta blog de notas, ostra, guzti bat honek nahiko ondo aldikela enkajau, da igual, letra zati bat, jain da zitxon aldeenotikan, igual aldi hau aprobetxau, kanta baten erabiltzeko edo riff baten zozertako. Eta gero, bestia jadana lokalian, probatzen, proba error jutekena ateatzen. Vale. Orduan, esate ustenatik, etxeko lan minimo bat ziok ez, lehenengo prozesu hortan, hau dek riff bat eo beste bat ateatzeko ordean, hori lokalin ez gertatzen, gehiago, etxetik gertatzen zehozek. Lokalian batzutan ateatzeituk, riff batzuk, jota dituk igual, zoze probau, eta hor zoze ateatze, baina normalian, lehenengo etxetik. Normalian lehenengo etxetikan igual zoze egin daotek. Eta lokalian ateatze bai, beti ukitzei mobila da, ostia, honek oso ondo zon haudik, grabau iteiu, eta ja hurrengo, igual esateu, hurrengo ensaioan, honekin hasi berdio. Eta ja honekin azte gaituk hartu, bale, hau lauan, eta hortikan azte gaituk ere ikitzen. Baina, bueno, pixkat kanta bakoitzare bai aldatzen. Igual gaituk atazkau kanta baten, da, ostra, ez zigu konbentzitzen, eta, bueno, beste batea jute. Pasa pagina da, beste batea jute gaituk, eta hori lantzen azte gaituk, eta horrek emate zigu pixkat puntxa. Eta gero bueltatzen zateke beste kantu hortak beranduo, hor adauz guzte, abandonauteko kantu puzketa desente hor bidezkinean. Basizka, abandonautako. Abandonautako bastante, zi, bai, normalian gehatzeituk hor bidea. Azkena, ontxe etorri zatek burura, ingenin bat, eta berez, doinu politxak zitxaskan, baina kanta baten barruan, hiru kanta bezala ituan. Azte guan kanta, tipo, MCD izango bezala, eta gero bukatzezin, etzekin nola, esatek ginen. Etzekak koherentzi bat bezala, ondo zion, baina sentido bat eman bertzio honei. Da orduan, momentuz aparta huingo ju, eta geho ikusiko ju, zein. Eta bain ziok hor apartauta. Igual hemendikan etzek izen batea, igual kanta horren zati bat. Igual aldau. Aldau, edo aldio aprobetxau beste kanta baten ondo sartzekelako horratako ateatako melodia bat. Orduan, bueno, beti... Ni basizkator, paja mental asko por ahí. Galduta gauditukela. Mobilan galduta gauditukena. Grabazio pilua, galduta, baina, bueno. Altziula eman, zuku hau hendikan. Bai. Lehenengo diskoa eta uste ondala, entre comillas, gutxi, ez? Bai, lehenengoa. Urte bete dut hortan. Bigarrenan tentzio ibazio, kemendi denbora batea, bai, tentzio ibazio. Talde bezala hori momentun zein dek zuen helburu. Guain kanta herriak ateatzen, gaitu. Asmoa ontxe horia. Nahiko guztua gau ginen, lehenengo zeiakin, gure estudioa sartu abertzeateakoan, eta nahiko guztua, baina ja momentu bat ere zain. Bizitza mateguna gauza berriak sortzi da baita ere, ja, oan dala lau hilabete, ostra, ondoik ondo sonatze, baina ja, entre comillas, aspertzen nahi da. Orduan, nahi, emate eguna bizitza baita ere da, gauza berriak, lokalian sartu da gauza berriak iten jutia. Eta guantxe dakau, hoxe, materiala bai, baina... Bueno, basizka hola, kanta pare bat eta bi berri ja kontzertutan jotze iteu. Eta go materiala lantzeko, hoxe, plastilina, baina forma moldatzeko, bai. Baita parea gauzea aklaratzea aldea, esan deki Manol, i abeslaxe eizo guenen, ez?
baino gitarri jotzek, bestela ez itxan hemen egongo, hori ekoizte, hemen pasatzean danak dituk, naiz da gitarrista txarrak, entre comillas txarrak, onak izen, danak gitarrista izen berdi. Eta hemen behien zauzkeun talde hauetatik, Belatorren eta Destroyin jodek, okerrez banatxio. Bai. Hor gitarri jotzeuan. Bai, horietan gitarra jotzen nien. Baina, bueno, esango jat, arrazoi nagusia ni hemen eoteko, naiz eta gitarra jodek, Aimar bakarrik ezu alagertuko, Bere lautza berdu. Lotza ematezio, eta esan zitzan, ni bakarrik handa, bueno, ni lagunduko lasai. Bai. Bueno, que ondo jotze gitarra, Imaginatzea, bai, imaginatzea. Eta gitarra, nobenen gitarra bakarra ziok, iaize gitarrista bakarra. Bai. Eta zalantza askotan euki dizkiu, Ze guk kostiente gaituk, azkenian estudioko lanean hori makila huitek, bi gitarra zibek grabatuta, baina kostiente gaituk zuzenekuan, aldikela galdu. Azkenian honek punteua jotze baik, egiak bajoai distorsioa sartze ziola, gehiago betetzeko, gehiago okupatzeko, baina, bai, bigarren gitarra bat ondo etorriko. Eta askotan egon gaituk ontaz hitz. Aizeate baloratzen bateman sartzie, o guztua zaudeten bezala. Askotan... Berez, guzta bitxa, bai. Eske horiek arazua, gara esan. Aizaiaek talde baten gauzak ondo funtzionatzia, ekosistema hon bat, ensaia bingo deu, kanta egingo iteu, nahiko roi hona dago gauzak aurrera dijuaz, eta pentsau izan de askotan, ez da gizen aldi esan, edo baten batei, eta beti sartze zaigu, ez zalantza, honoi esate bat da, beste batei altzio komentau da, oantxe guztua egon da, eta sortzeko prozesuan, komodidad, edo laurok, más o menos, ondo eramate gaituk, eta nos aguantamos, eta guztua gitxabek, igual bildur hori, bestea sartzen maek eta dinamika ona puskatzen baek, igual, onura izan berrian, igual gure kalteakoek. Bai, Claudia. Etzio erantzunik eman, horrei. Zuandik ez du... Zerrima, probatzea basio. Bai, ez du deskartatzen. Ez, hori, galdetxeat gehixemat kuriosia bezala, azkenin, estilo hauetan ez, normalin ikizan degena, azke punteo bat da honin eta gitarra batekin, eta baita eguk esan degena, ostia, azkenin estudixotan guk ebendala gutxi grabau diau, beti ziok gehixo, beti ziok eroik direktun defendio izin dituen elementuk. Bai gitarra aldetik, bai eozein aspektutan, ez? Ardun, claro, hori zuzeneko amatie batzuten ez tegerreza, baina baita esan deuzte, claro, pertsona bat izate xok, eta igual sartzek, eta bai, gitarra bat gexoak uste, baina igual ekosistema hori hautsi iteik, edo lata ematen aztek, edo txaile bat talde baten dinamika dana positif. Bai. Eta askotan pentsau dion zehozek, o incluso lokalian, igual nik gitarra hor txeuki da, maiok, baina kantantzeko nik ezin diat gitarra joda kantau batean. Ez que zaile, ez oso zaile. Hori kontua, beste taldetan igual koruak eta erraziten izkian, baina hobenen o kantau iteat o gitarra jotzit, biak batea, keba. Galdera pare bat, hiru bat gexo zozkatu indik kompozitui buruz. Eta galdera haudek, teori musikalik jaso deuzta? Gutxi. Oso basikoa. Oso basikoa. Ni nahun musika eskola inoiz. Ni txikitan bai, baina hoxe. Oinen aukak ordatzen erdiataz. Erdia, euneko amarrarez. Orduan horrek esan edik, riff hau edanak eta tekela belarritik edo barrutik esango ja. Ez da hola, igual, pentsamentu konstiente bat, hemen ningo jate etxakia ze, hemen ningo jate etxakia ze eskala, ez danaek... Danaek... Tortze zaik, nola gustatze zaiken zoze, ondo sonatze, aurre. Bai. Ni eukinean irakasle bat, hola partikularra, baina oso gutxi duraunean, gutxi. Nota basikoak. Nire kabuz jo ninduan, nahi honean, egia esan. Bai, gaina pagatzen nahi ninduan da. Ja, bai. Basikoa erakutze zitxan, notak, gitarra nota, eta jazta. Eta hortik aurrean nire kabuz. Arki. Azkenin gaur egun eurek kabuz ikisteko herramienta asko zaudek, ez? YouTubeen eta de todos, jo. Tongster da mierda hauekin, dana... Bai, sosterren bastante kanta eta txiskat. Oso guapo ziok herramienta, ez oso... Bai.
penidek igual euskal kantuk eta asko ez da hola. Zeo zebasi, Ja. baino gutxi, gauza gutxi. Euskaraz gutxi zio. Vale, eta galdera hau baita dek hemengo pixkat kurioso, bueno, zauzka galdera batzuk beti txitxetenak, eta batzu zaudek espezialki, ba, bueno, aurre egun zeak esatezian, beste talde bateko esatezian, galdera pikantoiak. Eta hau goietako bat, eta grazi gexo zauek bi pertsona batea zaudetela. Orduan, hoben zerdek, demokrazia bat dela diktadura bat. Justo lehen esan dugu galdera hori. Leheno pentsatzen egon gaituk, hau fijo galdeu bingo zigukera da, a ber, nolako gure realidadia. Eta, pentsau jo, depende zegoeratako. Vale. Bai, orduan... A ver, elaboratu hori. Garatu igoiat pixka eta Aimarra igual pullita matereiko zako, baina bueno. Ensaiatzeko orduan balin baek, konposaketan aldian esango jo bastante demokratiko gaitukela, ez? Ba, ostra, nik egun hontan ezin diz, lana zagateko, gehautan itxok, edo, justo deportieteko ordu hartutan itxakan, eta orduan saiatze gaitu, ba, a ber, bakoitzak bizitza batzakak, eta Claro. ba, bere egoera eta moldau, eta orduan, ba, dana egon ura ite ziguken espazioak bilatzen. Eta komposizioan esagonin baita. Depende ze elementutako aristokrazia ziok baita ere. Hemen Aimar gure ondokua bizi herrian beste puntan, eta orduan montau berdizkiunian trastuak eta kotxian kontzertua juteko da, nola beti berandu aiatzeken, ja landana inda hotek. Orduan beha privilegio hori ezazkak, ba, herrian beste puntan nola bizieken da, beak ba, ez iskik lan horiek bestia esan beste egiten. Baina, Bueno, hor, esan esan beharrazak bat hori nik uste talde tanetan edo itxitanetan pasatzea ala. Betizio Seguro. batemat ez duna besti gainek argatzen. Eta askotan kantanti izetek. Claro. Nik hauei brometan esateziet, kantante sartu nituala, trastuak ez moitzeatikan, eta gero alperrik izan dekela kanbioa. Baina, azkenin, claro, baterixek, etxe, zeman movida maherditxik, bajistik, instrumentu, pedaleri, etxe, eta gitarristak más de lo mismo, kantantik, jak mikro bat, asko jota mikro nankie, eta, bueno, listo, ez? Saiatze gaitu galare pixkat, kompensatzen, bai. Eta hau ja, eta kontzertu eman da gero, hor ja etxauek, Aimarrak etxauek eskusai, ez? Ez horretziok eskusai. Horretziok, ez? Apringar. Hor danok itxezue karga-deskarga hori, ez? Bai. Normalian, ez baten bat, igual pixka perjudikauta ziokela, gertau izan dek, igual, ostra, hau da, enitxo, da, venga, igaur, kaballito blanco, baina, bestela, bai. Ba, azkenin lagun talde bat, ez talde bat zeate, nire talde bat gatiuk, baina, bueno, adibidez nahi pasau izan zite, ba, azkenik zuzenin junberra zaukeat etxea, behan duekelago eta nizertzea. Eta orduan eskau bateristi iba importaltzak favorez nire amplixet deskargatzi. Normalin, ba, azkenin lagun arte, ezetan, hoy por ti, mañana por mi, ez, ba. Oia. Olako zeak. Hori da etxo, baindala gutxi gertau zitzen, nik etxea jumer nialan. Bai. Eta ata honen joro geninean, bai, ni direkto Bilboa jumer nituak gabian da, baina buelta... Olakotan etzio problema. Olakotan beti, lagun gaituk eta moldatze gaituk eta... Baixe. Balantza konpensa, listo. Nahiko demokratiku orduan bateik. Brometan noan, etzek hau deporteko klubetan nazila multa jarritzia da, olako, ezerretzek hau jarrita. Normalnik demokratikun eta galdetxeat, iskat bi bidetatik jo noide. Batek, berez atalau, komposizizun atala, ez? Orduan, askotan pasatzek, etzakezu inoiz pasatzausten, imaginatzea baietz. Ostia, igual riff batetek, edo kantu zati batetek, azken hori ire umi bezala, ez? Eta besti eskaintze jokenin aldaketan bat euskatze baldin maibe, ostia, batzutan jodi horiek aldaketa hosek etie. Orduan, pixkat bat diktatoriala entre comillas izango gola, esati, ez, hau gola eta jazta. Eta... Ez, guk hori ez. Ez, guk ni zozeiten baia eta hauek esaten hori mierda baek. Ba mierda baek eta ez tia behin. Bai. Eta jazta, zoze berria ite juda, jazta. Hor... Ne igualtziak, egia esan.
Aimarrek segakitza hor, azkenian Se gaina aitezkia tetzekitzen bat riff eta normalaek batzuk mierdat izat. Claro. Mierda bat ez igual, baina igual ez te konbentziu jendik. Horiek ez te kondo sartzen hor. Nei, ari hontatikan bai igual, ez mierda baek, baina igual bai indiskik etxegizen bat riff, edo kanta hortzazkak buruan ja lantzen. Eta igual, nahi gitzegit, igual behi bat gehiago gustatzezakok, baina nik igual ikusteia letra sartzeko beste bat obiaik edo. Orduan bai esate ziot, bi haitu guapua, baina niko antxe bertan letra sartzeko hau obia ikusteia, nahi bintzat errazoin gozatek. Orduan nahi hoiat honei heldu, ze usteiat letra errazo atako ziotela bestiei baino. Orduan, hori igual kriba, ez diet, mierda bai, ez, baina, bueno. Bai, bestie hobeto tortz. Hori dek. Letrantzat. Hori igual gertau izaten. Ikusi, ostras, honen zea oantxe etzekian nola konin enkajau. Igual ritmo bat oso askarrek eta igual honentzako letran ez te kondo sartzen. Baina ez tek sartzen, oetziak ematen, porque eske oxigeno gabe gatzen hau eta... Rapeatzen bukatzekela. Bai. Gustatzezateko baita ere, Arki. Ja pixkat komposizioan atala maitze aldea, nire azkeneko galderizi pixkat soinuei lotute. Soinu aldetik, eta jakinda gitarrista bakarra izela ze bajistana, a ber, entetxea zuen bajista dio, netzitik, porta. Broma. Hau deke, gitarrizketa dago beste, klasikotakoek bajistatik barre ditu, ez? Baina, bueno, orokorrin soinu aldetik bauk zibaritak zeate, ziok zerbait oso bilaute pedaleran bat, edo pedal espezifikon bat, edo ze. Eske ni pedaletan adidez, zekati da asko egia. Nik eraitzeat bakarrik zabat, booster bat, dekela... Kolotako, ez? Bai, beste bost hauetako bat. Eta, ni amplian sonidua erabiltzeat. Ampli erabiltzek? Orange. Orange bat. Orange, bai, CH30 ustea. Bai, CH30 holako zozen. Hori erabiltzen. Garbi gutxi ziok, ez? Dana txapaotza beti, o... Bai, más o menos. Ez que Orangeak garbixek, ara guaite zea pertsonala, baina garbixek irudizitek igual estila izaten hain interesanti, baina kiston distortzio guapu zau. Bai, distortzio guapu zau. Oso guapu zau. Gainatek distortzioa, baina bastante garbila irutzi zen. Ez tekela txitxarreru ere, dekola korputze zau, ez? Bai, horiek. Eta gitarra bat izateko bastante. Hori puzkatzek genian, igual erosi berdek. Ja taldin soinu horiek, ez? Bai. Zaratza. Hori, pedala bat bakarrik. Ni ire eskolako nahu atxe, baina nola bat ematzea urratu pedalera eta bi bakarrean. Ez azkenean gero hainbesteakak, ez dakik ez da zerabili momentuan, nik uste dut. Nik booster erabiltzeat eta beste pedala, amplixen kanal aldatzeko, garbi... Hoidek, nire bai, kanal aldatzeko, eta hauen erosinean delay bat, que bastante ondo ziok. Katxo batzutan sonido bapo ematezio. Eta bi horiek erabiltzezket. Kanala da horiek. Eta hau ja amaitzeko, zeo segeixo esan nahi baldin mozte kompozizioi buruz esan nahi uste. Baina, estilistikamente nola definiko zinen? Basegat ez tala erreza, etiketa... Movida bat ziok, porque guk de todo sartze hori, esan. Esan honean hardcore puntua duazikak. Bai, masakoek. Gero metal, hardcore metal izango nean nik. Hola, definitzeko metalcore, nik usteat. Gero ere bai katxo batzu bazizkak, tipo punki, hola. Bai, eske danetik antzekak. Crossover esatezio, askotan, gu taldiak inazio horretikan askotan joio Zumaian berzio gau baitekena, Santegotan. Eta orduan, grupu hain aurretikan, juntatzen gintuan, igual berzio gau da. Justo, bai Aimar, ni da Mantek, izan dizkiun berzioa betituan, S.A., Kop, tipo hardcore. Orduan pixkat, nola nasketa iteiun, bueno, mezkla.
Ez, azkenin bat, etiketana oso difuso zio baite gaur egun, azkenin punkitik hardcorrea daun aldi ez exagera, gaur egungo punkitik. Hardcorretik metalea, metalkorrea daun are ez jazzetik metalea daun salto bat, adibidez. Hori, oso gertu zau. Grupoa bat zeudek hardcore punk de todo, zio. Hort, zehuz egeixo komposizioi buruz esan nahiko zen. Edo uste ja, más o menos argi geldi. Bai, nik uste gai. Bai. Ordu teknikin atalea pasago batzuk. Hemen galdera pixket sufritzeko galderak zaudek, baina eske hau da, dano pasatzen hort. De hecho, neuk nere burui, konbida batek falla entzian, justo azkeneko temporadako azkeneko aldatzen, bueno, nere burui ingoz bat. Dana besti egizkoten galderak nere burui. Eta nik hor, pixket galderatzu inputo pasau niaz, eske zaudek einde puteatzeko. Baina lasai, xua gaziko batzuk. Baldago uste teknika rutinek, eta galdera bisontza ziztek. Akinde biso jotze zuela gitar. Ni gitarran gehien bat iteia kantak atea. Ola, gustatzen zateken grupoak, eta gero hortikan, etzekit. Ariketa ez dizkatiten. Eskalak, aloni nire buruan, tipo, ondo sonatzeikela, hola juten. Hola, bihatza pixkat habilidadeak. Bai, hori. Pixkat velozidadia hartzeko. Bai, velozidadia hartzeko hori da. Eta hori, gehien bat kantak atea da. Eta egi Manol? Etzekatola teknika rutineika. Keba. Behin izanian, eta bakarrikan justo bihat txikila puskaunin. Bai, laun batekin, gehauan pixkatola mirando pa Cuenca esatekena, eta orduan rehabilitazioan, justo ezinian bihatza goian gehauan, eta esan, gitarra jotzea bueltau nahi baiat, hemen rehabilitazioa fuertein berde, eta ziren itxagan, mantzo, eta, rehabilitazioa eta onduenin, eta Aimar bezala eskalak iten jun, baina bihatza pixkaten antzuten azteko da berriro velozidadia hartzeko. Ja ikusi ninean lehenoko nibelean itxola. Itxo. Listo. Ezen, tio, eskisen, normalin usteat hemen oso jende gutxik esan dula. Bai, nik rutina zaukeat, bai. Inok etzaukeat. Eta niri me inkluitzen hau. Neutarti, eske, aspergarrixek. Obeto hori kantu bat egin berotzie, eo eskala bat egin berotzie. Eta holare bai ikasitek azkenean. Hori, Zein esango zenukete dela zuen teknika favoritu gitarran? Izen aldi jotzeko eta izen aldi gentzuteko, nahi ez? Teknika? Zola... Teknika zer ez... Modu bat ola... Adibide baten bateatik, askotan aipau izan die bendine, eo palmute dare atxu izan diat, Irizia gazako molatzeik, harmonic picking, no? Pintxa harmonika. Pintxa harmonik, bai. Puikin sartzeko gen hori. Bai, mentiko. Honek aldi gendanetan sartu iteik hori. Guapozio hori teknika hori. Da iretza? Palmute, asako molatze zero. Tapauta. Tapina gutxi indiat, gutxi praktikatzea. Aldau guatu gorrare, lasai, esan atondi ez dabe tapinatu itzen berri. Baina gustatzezak? Bai, ondo zio, gustatzezak. Bai, nik danete pixka atola praktikatzea. Igi Manol, zein da irrigationa gustatzezakena? Tapauta, tuku. Palmute. Bai, eske hori gure... Horrekin disfrutatzea, referentzia, jartzeko hor grabia, tuku. Eske guapo zio. Horrekin bagarrikan aldia disfrutau. Vale, eta oin, baziok inoiz teknikan bat, mobidan bat, jarri zatena ikasten, saiatu zatena ikasten, eta ez tezuena lortu nipala puta, ostia. Ne adibidez garbilan jotzean, eskuakin.
asko kostatzea. Arpegeua, Bai, nei arpegeua... Bihatzakin, bai. Osea, jarri bai da, atea bai, baina kiston pereza eman... Ba, eske nola beti honau kenpuakin, bastante gangoso, bihatzak etziaztik oso ondo. Eta badaki uste oin... Hortzik atola pixka. Intenta berdekela, arpegio bajotzia. Bai, bai, justo bai. Bai, bitartin aprobetxo goiat hemen tipo batek txatin idatzezik mierda bat promozionatzeko eta hori egin bitartin banea goiat, porkulo hartzea. Eta bara, tu casa. A tu casa. A ver. Bai, bueno. Bueno, ondo, Eta oin Imanoli maso gitarri oin beha egito. Hombre, hemen... Atzeiat banik, Dropeautazio orduan Gero, solo... dropeautazio, Baina guapísimo geldiudek, sol forma hori... Guapo geldiudek. Ni oitutan eitxo min jotzea beti. Ja, claro. Orduan dropeautez izaten. Gaia notak asko aldatzen. Honen bihatzak etziak gara horren beste faiatzen. Oitura gaitu kaldeta. Hau talondeak ilez. Eta oin, latza Imanol ze nolai kontzertuten ez teken gitarre gotzen hau Aimarrentza bakarrizik. Basiok zatin bat kontzertuten honin dute esela, ja, goeneki kontzertua, azte kontzertua. Eta ja, hau pentsatzen igual kantua, basitorre prepara guai, en plan mentalki preparatzeko momentum bat, basiok olako momentum bat guenen kantutan. Mentalki preparatzen. Etziok, en plan, beti sobraute dijo, ez daue bildurrik, en plan, zati baten kagada maten guen. Berria aldin baek, bai. Piskat praktikatzen hor lehenu. Baina bestia ja oso mamotaz eskate. Ja. Bestia, CD-koak bai, berriak, bai, oten hau piskat hor preparatzen lehenu. Tensillo gehiago. Bai, piskat tensio. Adibidez lehenguan, berri bat jo nianean, hasieran kiston kakasto nian. Gaizki hasi dindu lagunak esatez txan hori ez nola. Eta, hori, berritan bai gertatzeatek. Osea, egon bernaukela hor atento. A ber, joizak hemen nola hori, iskat ritmizixen joizak, zatitxo eta ber. Ze, berrikoa hori esateken? Bai, a ber. Adibidez zuan hau. Eta hor, hasieran, Guapo, Elian, en vez de... Tipo, demora gehiago, tarda honean hasierako notan, tardun ja gaizki hasi duan dala. Molausik, rollo, molausik.
oin zitorre, oin tapinaren testa zitorre, hau de momentu. Baino, azkenekotan esateiaten bezala, eta ja, egongok baten bat, txaiat ino baldaun gitarrizketa danak ikusten. Txaiat baldaun ino hain masokisti, dana ikusten. Danak. Baina dana ikusitun baten baldin moa, pentsago, jo, tiponek dana astero repetioiek, baina ni, bueno, nola zuek ez da uste, ni danai kontatxe zat berdin. Aziran hau hasi tapinaren testa bezala, ni naugelago teknika horren friki put. Baina gero ikusi nian, ostia, adibidez TG, zer lehen aipadukela kolisionen jogo ala. Claro, TGek tapine egin etxakian, Josian rifardo bat. Eske piston rifazoak atatzizkik. Eta hori zen horren plan de, claro, ostia, hemen zio gitarrista, pasaude gitarrista batzuk igual teknika hori iztakigena, baina horrek ez. Ja, azkenean ez dikela landu eta listo. Horiek, eta gero bat kontura honitxean, etorri itualago beste musikari mota batzuke, hostia, tanak ez, bela igual pazo thrash metaleroa jotzen. Orduan, 3 aukera jarri itxiat. Orduan, jo berdek, ire tapinik guapona, ire riffik guapona, ire arpegioi guapona. Aukera birutako bat, ikun pentsatzen baita Imanol ze jo berdeken, ze hau bixok berdez. Adibidez, tapina, zera, oendala gutxi Bullet for My Valentine. Grupoko, zera, Poison kantan asako molatzen ziak. Eta horko ateatzen egon ninduan, bastante ondo. A ver. Ondo. Arri, Manol, izi joko iguk. Nik mina finaltzi normali, orduan abertzerri altziten, punto jo bat, Junitzate pixka, baina, Ondo, de hecho, hau izendek zea berrixea ataek, kategori berri bat ataek. Hau etzea tapin rifeo, arpegio bezala konsidero egin, así que solillo lako jau. Laugarren variantie, baina ondo, guapo, mitiko, lick blueserillo hori ez, bluesetik datorren lick baek eta erabilik todo diosek hasi Jimi Hendrixetik eta Kirk Hammettea eta okurriu altzizkuken gitarrista dan eta, tio. Hau, berez, Never Surrenderren kanta bateko katxo bat, ondala jakintzak zenbat urtekua, bere garaian buruan hor gehuan, honek ondo sonatzik eta listo. Arki. Bale, baina teknikan atala amaitzeko bi galdera txoak harrikatzen. Bat graziosuek eta besti de pixkat entre comillas kantoi. Como te gustan, Bai, egiz esan bai, segirutzitek azkenin, bueno, baina... Joku amateko. Joku amateko, exactamente, joku amateko. Orduan, hietz ekstra bat eukiberko bazen duten nunda zeatik, hau estek pikan, graziosu. No, segun erantzuna. Amen. Kerreko eskun beste bat, ez? Bai, no? Ikixena Gilea jatzeko, no? Nik uste bai. Nik uste atora hartuko nigu. Gehioa jatzeko, bai. Bestela, nun zartuko eketzekin. Ja, eske... Eskerrian beste bat bintzat, bai, osea... Margen gehiago gitzeko. Batek bai izan ziala hemen beste bat, orduan, klaro, ja, bietz bakoitzekin... Barkau, eskuixen. Ja, bietz bakoitzekin soka bat arpegio leike. Seiko arpegio bat. Gero beste bat izan ziren akordatzen zeino, baina bat tripan, rollo hemen. Orduan, gitarra hola aukekela, hemen bertan diteko.
Ostra, Eta pilakiteko, Eta beste galderi Oianak. izan behar nire adek. Oie, grazioso izegoan SOtie A2 zegoen arte. A ver, hori lortu alek. Zuek kontzertu batea ze emango zenu. Gitarra txar bat ampli hon batekin, o gitarra hon bat ampli txar batekin. Asko matizau leikea, zer dan ona, zer dan txarra. Baina, bueno, a priori hola galdetu. Gitarra txar bat, amplion batek. Hala? Nik uste baita, baitz. Osa, interesantiango ban ados eseotia, baina... Bai, guk ite Nik naiteko uste azkenean. amplion batek milagroak itizki. Bai, o gutxienez gehiago tapauko zin, sonido aldetikan gitarra txarrana. Osa, ikustikoan, bale, gitarra eskaxaek. Baina, bueno, amplia gordo sonatzeek da... Claro. Nire zu egin atxio. Bai, nik uste. Hemen batzuk, normalin ikusteat geixenak hori galdeo, erantzun hau mantzik. Baina, egon de bateo ez dezatein, ni naxoa gitarra hona eukia, komodo egon, da... Da hori ulertzea, baina joeneak horretzen hau, eta beti adibide iguela jartzeat, hor, etxaget ikuste usten, abezala ikuste usten. Bai, jerua, Gibson mogoko txuri bat. Hori txiki... Bai, Les Paul imitazioa. 160 Europa unian, timain atxean. Kiston gitarra txarra, tio. Kiston gitarra txarrak. Baina behin jugun itxian, ensaio lokalea nik gitarri jotzen da, hori aspaldi. Eta entxufa unian, usteat Fridays Crewko lokala, hauetako Marshall Pepino batea engantza unian, nola sonatze zian izan. Zer dek? Ondo sonatze. La gitarra mierda. Bai, azkenean amplion bat baldin bakak. Claro. Asko itek, bai. Asko itin zehor, mendira junda zideken lokaletan. Hor. Ai. Nik horren zaiota zagar, baita. Tiro pitxon album dauden lokal hoxetan, bai. Bai, azkenin, batek esatezian, Ekaitz Garmendia, Legen Beltzako gitarrista metal mundu nahiko mitiku, galerri mailan. Hara esatezian, ez, behar nahi gitarra ona eman, eta gero ampli xemirra baek, igual, mikrofoneo dezala teknikuk, eta gero tekniku egin dezala bere magia da. Ja, baina hor ja egaituk sartzen matizazio batzutan. Ja, hombre, teknikoak egin da. Eta teknikoa Kriston Marroia lagatzi, porque Kriston tekniko nahi izan berdek, oza. Claro. Vale, ondosiok. Bai, nik ez zuek esan dut. Gauza batek, baina, bueno, ondi 50 minutu gitxik, nahiko askar gitxik, beste batzuk egin konparaute, ez altzatzu gitzeki asko guztien, no? Nik gutxitzaitean normale. Ni jardun gehiago, baina, bueno. Bai, nik jardun gehiago. Ez zio problema ize, denborie beteko jau igual. Ez preocupa horreatik. Zeia kaldera gamaiz ezizte genien itxengo, orduan ja otako kaldera pikantoik eixo har, gaztea ze eta kontzertuk ze, eta bueno. Bai. Baina, oin bai eskago iztetela gauza bat, ni birra bat hartzean itxik. Orduan, guen eskulako jat, gure audientzixe momentu honetan. Peligro. Eta, ez, peligro, ez, jose, ose. Nahi baldi mazu egobenen kantu bat, etxaiat kantau igual ez tekestare zea onena, ez ordu onena, eta ez setup onena esango jau kantu bat ikiko bat gitarra eta ahotsakin, baina bueno, nik zuen esku utziko jat, eta hemen dik pare bat, 3 bat minutu. Vale, horiek. Vale, nahikena. Zoze, ikantatzeko? Ikantatzeko ordu honen nahituk, hemen igual bezino timbre gotzen hasiko dituk. Batezio... Nahikena, kantan bat berri bat. eman, da... Dale. Bueno.
etzaiat ze jode zuen, baina, bueno, hemen... Hori... Gaur nik arratzaldian, Atea. sukaldautako... Ni ateatan etxakan, baina... Bai, Justo lokalean, no? lokalean on gaitu leno, pixkaten saiatzen. Nik oinestiat ikusi, baina, gero, datorren aste hartin, ikiaten egin, bueno, hau, atxe kontaengo dizuet, normalin, gaur aste hartin egin diagu direktua, eta urrungo aste arte atzaldin, isotzeat direkto zue YouTube. YouTubea iso horretik ikiatena, ikusi parte hau, eta normalin atatzeak minutu bateko klip bat, promo, ez teik asko gustatzen mundu hontan egin berdeken mierda dana. Que si rila, que si no sé, que si... Ze iritzea bezu sare sozialak egin orokorrin. Berez ez tek tokatzea na, baina ja bota ingoiz. Gu, kazurro kompletua gaitu gauza hauetan. Hortan gaitu. Hortan beste talde batzukin konparauta etxekit. Inutila gaitu. Bueno, a ver, soze basekiu, baina gure burua saltzie hori, etzekiat. Zenbat kontzertuta eraman dizkiu zediak. Hortan desastre gaitu. Desastre gaitu. Eta, kiston pena mate, porque esate digo, joder, aldi du, igual urrengo urteko erronka izan berdek. Ja, hori izan berdek zitu da. Gauza horietan mejoratzia. Porque es que, etxagau, oetxago fundamentuiko, oetxago kateatzen, eres. Orduan, erronka, bai, que venga, bideoa grabau, mengitxa hauekelako, etxekize, o venga, argazki hauekigo, o... De hecho, estibin ez da bideoklipa baina. Bai. Da, zediak eraman, no? Kamisetak inberdizio, guretzakoek lan bat, Hortan bai auki berko denean norbait. Bai, baten bat. Grupoa nahi bai gehitu, por gusto, gauza horiekitia gustatzen zagokelako. Manager bat. Gu encantados, porque guria, bai, lan baek eta... Ez gustatzen, ez etxekiu, orduan. Ja, ulertzea. Egize bat, txaretan, rollo hori... Izan degena, zenzik... Grauko ja, hombre, gaur kontzertu zaukau hemen, da, ezen asu erakutsi, no seke... Ulertzea egin berdeken gauza, gure kantatik batzut. Nekizton pentsi bat ez. Kontzertu ikusta etorri nahi duna etorri horretaki. Bai, etzio importantzia asko ematen horrei. Eta nik uste gehiago eman berko. Bai. Batez ez, nahi ez realidade hortan jendia enteratzek. Sare sozialetatik kanpo gauza gutxitaz enteratzea iz gaur egun. Batematek esan dik, hola. Leheno goratzen hau garai baten kartelak imprimiu da, venga, pegatzea, ez? Gazteitxean kontzertua mota izkiu da, venga, pegau ingo izkiu. Gaur egun kaso eskotan etxiok igual ez da kartela, directamente sare sozialetan kartela igotzek, eta listo. Orduan, ijartzea izpizkat pesadito, que Kriston Perez amateik, venga, gogora hoingo jat, gaur kontzertua sakaula. Hombre, ez tekin munduko ilusio guztiena iteikena, baina bestela igual jendia ez tek enteratzen, etxekiat. Kontzertu edakionez, kontzertuk lortzeko eta ondo ibilizate, eo asunto txarraziok. A ver, gu bastante suerte hoki, alde hortan. Bai, a ver, esango nin, aurreko galderan erantzunak, hau baldintza biteikela, orduan. Ez gaitu moitzen gure burua saltzeko, orduan, moiture kontzertuak lotzeko, lo justo. Orduan, bai indi izan diu, hone idatziko ju, da igual ni 10 gaun hau da, venga, 10 baldeku eta idatzi. Baina, ja. Porque, ire burua eskaintze horreke bai, batzutan pereza amateik, o palua, o lo que sea. Eta go suerti haukilu, igual inguruko jendiak bai deitu izan ziguk, o ankerrekuak gurekin dela hostia portau izan ditu. Ondala urte bete baiatzi zitxaguen, da hori zede berri atatze ziela, da nahiko ziela gurekin sumaian jo, da saiauko gaituk etxekize, eta lortu genitxon dago azkenian, bueltakoa ez behaiek jo, azkenian osondo pasa genin, kiston jende jatorra, guretzako behaiekin jotzea la hostia. La hostia, da behaiek hostia, guztuan dituan gurekin, da urrengoan guk etxekin un jotze ju, da naso gurekin jo da. Hola bai lortu izan dizki kontzertuak, eta guretzako la hostia, Esan berra zaugat nik ezautu zintxute dala batxe, ankerren kartel horreatik. Baiko gaztetxi jozen duten, ez? Okerrez banatxi Bai, lehenko. Eta beste talde bat zoan batxe, igual nago gorda. Nunk.
Nonk hori. Bai, horiek. Oieko oaina ditu grabatzen, da oieke dela hostia sonatzei, Bai, joder, sonidazo, Rollo Bring Me the Horizon, o Bai. ez? Bueno, bai, Más o menos. más o menos, bai, ondo, bai. Posten hau, eske... Bai, alde hortatik bastante ondo. Tío, hori, eta dia hau bondi iztiago eta, baina graute zauke hau, ja masterra dana zauke hau. Apiri amaiera nola erratatzei hau, eta aurtengo 3 fetxa bakarri zauzke hau momentu, ez diak izton tristi, 3 fetxa kutre zauzke hau, ertengo izeo segez, baina hori, izan den gena, igual, 10 lekuta idaztek eta erantzuten... Ez da erantzun, Ja. bai. Osea, 5 kontzertu lortzeko 200 lekuta idatzi behar. Horiek, Osea, perfectamente. tal cual, Bai, tal hola cual, xe. bai. Asuntua oso triste zio, osea, Bai. es lo que hay. Ta gaina ez bakako ohitura hori, pixkat ire burua saltzeko, Claro. baina galduek, ventaja pixkat, ez? Osea, o dakak la mano de alguien hola pixkat auspua mate ikela, o bestela astu bai. Osea, Bai, txungo zioz. Eta gaina estilo hauetan, en plan, bai metala, bai hardcorra, basio esan nahi, basio jendi nik uste konsumitze ikena, errollo hau. Baino hori, gero igual, eta ez tekin joi mierdi gotatxatik, baino kastetxe batik igual gero nahi hodik, nako bat. Ulertzeiat, bazekik horrek seguramente gaztetxi betengo. Horrek ez izan nahi gero hardcore kontzertu batzuk antolauko ez txikenik ez, baina igual a priori bai nik uste leku askotan geixo dudatzei bela gure estiloko kontzertu batzuk antolatzekin beste bat. Igual oker natxiok, nire iruipenek, ez zot inoik kaka bota nahi, ez dako zantik bat esate. a ver, este kakabota, nik uste danok Zioken, kostientea gaitukela zertzioken. Bai. Oantxe bertan agintzeikena praktikamente elektropop autotunerua. Hori deke euneko gehienguak entzuteikena, sustatzeikena eta nolabait industria, nolabait esateko moitzeikena, eta beste naziok, beste plano baten praktikamente. Eta zesan ez, hardcorra, metala, punka, osea, Bai, jende oso gutxik entzute. oso gutxi. Ta igual konsumiu, bueno, igual sose gehiago, porque ez da etxean bakoitzak zeitzeiken, Ja, enditzeiat eguneko ordu generalean. honetan musika iguala ezin dekela ditu, ze nik Bai. bintzat aldatzeiat, baina kontzertuta juteko ohitura hori da, nik uste gutxitu indekela. Bai, nik uste. Igual konsumiu sose bai, baina apostu hain horretik handa, venga, kontzertua montauko eskit honenak eta saiauko nauke, sare bat iten, o sose diferentia, baina gutxi. Bai, alaek zein gozo haua, dano buka huerko jau izaten elektropop autotunero musikatik bizi nahi baldin bai hau behintzat, ez? Bestela, Bizi nahi baldin bai. Ez dekit intentzio, orduan ez ziu prekupatzen ere ez. Ja. eske intentzio horrekin metala o hardcorra nahi baldin bai gaitu galper. Ja, astu bai. Ez hau gehiago. Bueno, ja, justo, ja pixkete ditzen di hau tema batik, Eta edozein momentuten zehoz esan nahi baldin mozte honi buruz esan lasai. Baina ja gusto pertsonala eta influentzisei buruz hitzeien hasi. Alare men bazeuskak galdera xelle berre batzuk, baina bueno. Galdera hauek simpli ditu, baina aldi berin ez dituk bater. Orduan, lehenengo galderi ezin zuen talde favoritu. Bakoitzana. Bakarra esan berdek. Gauza bat esan dizuet, zue pentsa, evidentemente etzeate talde bakarra entzutuzten pertsonak, ez? Zaudek galdera desente, eta ipa baldi ditezue jente desente. Igual, talde favorituan bat esatezue, baina burrengoan beste talde bat aipau dezakezue. Vale. Baina, bueno, galdera honetan bi esan nahi baldin maia uste, esan bi. Esango nian igual System. System, System of a Down. bazo baek. Bai, zek. Hori o... Tribune, bai, sako molatzen zio. Bai, igual System. System korpazo. Bat esatia zaiak, denbuak aitu gabe nitxakela,
baina adversión, esango ja. Adversión. Madrieko grupo batola hardcore zeitezina, en plan, tupa, eta nahi bere garaian asako markau zitxan, eta, bueno, bat esan berdek, hoi ezagoit, eta, bueno, guztua baina. Arki, disko favoritua. Ni, basegat. Hostia. Rest in peace, asako molatzeziak. Megadeth. Kristona, Kristonak. Zedia, batzekit. Jak ez sistema esan diaten. Mesmerize horietako bat. Iki Manon. Ni grupo favorito bat esango jat, zedia guztiz diferentia esango jat. Meteora, Linkin Park. Bai, joder. Beste bat egin jungo nao, porque grupo favoritua Grupazoa, sonido kriston, aldetikan Zediak. adversione alditesan, baina zedia bere konjuntuan, da Ja, estilua konjuntuan. guztiz diferentiaek, Meteora esango ni, porque tek zede bat aldiatela hasieratik bukaera arte aitu, kantak pasa gabe da pause o zeu gabe. Hori zailek, hori, askotan igual beti zio kantu bat esatek, hau. Ja. Gaur egun nik uste dut kriston zaila ekela bilatzea pertsona bat, hartuko ikela CD bat, eta ordu erdi 40 minutu hartuko isikena hasieratikan bukaera aitzeko. Etxekit ez da gure lagunak gure CD haituko ziren hasieratik bukaera segido. Eta oso zaila, porque ja oso azkar konsumitze jo. Hau nahi dia, eta katxa hau nahi dia kanta bat, azkar, eta hain beste batean itxak. Eta CD bat aukera uko banin, esango nin Linkin Parken Meteora dekela niretzako artelan eta aldit daitu kanta osu hasieratik bukaera arte, eta eramatezia Eta hybrid teorire, bai. hibrid teorire, trance momentu batea, oain pixka gora, oain bera, da, ziokela kanta bat bakarrikan DJ-a ekela, jazta, pulsazio erregulako ziok bukaera arte, osea, etxekit, osea, zedia niretzako hori la hostiek. Bai. Eta... Hostia, asko zedek. Bai. Bat etortzia txungoek. Eta kantu favorito. Handi uste simpli dila, baina ez dila. Kanta ja bai, ni ezingo nian aukera. Zekit. Zadek etortu. No sé. Nik usteak kantana oso zaila ekela bat favorito eukitzea, ze momentuan arabera aldatzen nahi. Eta oain ire kanta favorituekena, hemendikan urte terdira, seguramente, igual ez da entzuten, porque ja pixka juntzeik memoritik eta beste bat eukikoek, wow, kriston favorituek. Aparte, askotan pasatzea da kantu erretxek, igual, momentu bat nire favorituek entzuntek egun aldiz, da gero jaztek. Ja. Gero ja denboraldi bat edo abandono. Baitzekit. Snaf asko malatzesiak, Slipknot. Zekit. Ni, zekiat, o Hatebreed, Looking Down to the Barrel of Today, hori irutzate oioi pordia. O bestela, igual, Agnostic Front, For My Family. Osa, simpliaek, baina... Baina arpeire, Bai, eta kanta batei eskatze zioten hori basakak, orduan... Why not? Esan berrazioak RKL-en kantan bat sartuko nian. RKL asko influenzia hausitzen. Osea, sako entzuten nian. Momentu baten zua manitxo. Bai. Bizitzan momentu baten asako entzuten nian. Entziok, txatin etorri deke txak GPT izena bat, kaixo. Taldeak bizitzan entzuten dira, diskak kaskoekin eta abestiak bihotzagaz. Oso poetiko. Bai. Hostia. Hau, berez ez gusto pertsonalai lotutako zea bat, baina dara egitez bat. Kontzertu horretik, alkola bai o ez? Bai, birra batzuk. Bai, ez? Bai,
Bai. Normalean beti. Uste kontzertu gutxi, ez zegit bakarrik ma bazioken, leheno kaina bat ere bai. Ja. Nik uste ez da bat. Ez zioken bat, bai. Igual pixka kontrola bai, porque ikio join berdi eta hori, zaituko, pasako, baina... Leheno porroak, bai. Bai, leheno, bai. Eta, hau, galdera hau geixen mazik betiko zeatik, ez? Betiko imaginario kolektibo hori, ez? Rockeroa, gari, hau gogorra, entre comillas, babituak. Bakizu ez, betiko sexo, drogas y rock and roll rollo horreatik. Eta, zuek izan osate gutxineta bau esan dutela, bai, guk gartzetxe, baina nik bai. Nik usteat ez tala egon ez dara kontzertu bat, enauela entzat minimo kaina bat. Baina jende asko ez etzi. Bueno, adibidez, gure baterista bain ez tik eserrat. Bai, Lope gure bateriak, gare baten txapa emate zitxon, da temporada baten, hoxe, ez tik eraten, ez ezerre, da, bueno, zaintik gela, vamos, bai. Eta, eukiezu inoiz, hau, esperientzin bat, zenei pasau zitek, jotze zenutela igual nahiko behandu, alia usatela lekura nahiko goizo, eta kainak ez ditukela gerau. Ez, hori ez. Bueno, zatek perjudikauta jotzia, ez? Bai. Hori. En plan, bueno... Osa, pentsatzean ja... Ez, hasi gaitukela mamatzen, jotzeko momentua jodek eta, hostia, ordu asko jundituk eta... Ez que nik beti jartzea da adibidea berdineti okitxean bi kontzertu segidan. Eta bat izin nuen brinkolara, ankerreko unzuk lortu. Bai. Eta jungitxean brinkola eta aiautxean atzaldeko bostetan. Ekipo ia danaku jartze genian. Gutxien jotzen azkenak. Duata jotzen. Duata ordua eta terdik. Atzaldeko bostetan aia da lehen gauzien, egizu kaina bat. Gero beste bat. Atzaldeko bostetatik iziko ordu bate ordu asko zaudek. Orduan, ez ginean kiston gaizki jo, baino bai kantantia ni gatxau da pixka ikutute. Eta gero ginean urrengo kontzertue altsasun, Garrafe ez duztea dizengo gala. Eta hor, bostetan egila egitxian, baino pehatzi izango egin. Eta klar, hori izenuan guztia eman deun kontzertuik onenaz. Hori kaina batzu ero ditua, baina ez duan nehiku izen kiston. Orduan, joinan justu mateiken subidoi momentu horrekin, ez, ontxe alkolak mateiken inter faltzu hori bezala, esan baina momentu neman etxeik, hasi que... Ez gurrez. Bai, nik uste batzutan ni perjudikauta jodia. Bai. Gehiago gutxi, saiatzen gaituk ez galtzen fek, kontziente gaituk kontzertua joder diuna, baina, obviamente, etziok eskuzeikan eta tanoi gertau esaguk, eta baseskigu kasuak, eta ez eskigu esango, baina, bueno, bai. Juntza guk eskutarik anpiskat kontzertu baten edo bestian, osea, dure gabe. Neo nau batzutan bastante perdido. Ez da jakin zain hauke joten. Dream Team bat eskako dizu. Dream Team bat, en plan, nahi dira jakin, hori, beste era batea galdetuko genean zein dizuen bajista, baterista gogokoena. Hori hola galdetu horrean itegat Dream Team bat. Zue egingo zenuketen supergrupo bat, integrante egingo zenuketen. Ni bateia Chris Adler sartuko nien. Lamb of Godeku egon. Bai. Eta Megadeth. Oidek. Bajista... Robert Trujillo. Metallic antzi. Bai, Metallic antzi. Leno Suicidal Tendencies. Oso ondo. Joder, lastia. Latigazo bat. Iru bihatzekin jot. Gitarra etzekin. Arrista izen da, me cago. Ja, eske hainbeste etortzen zaizkidak, tio. No sé. Mark Morton. Ezin da? Baita Lamb of Godekoa. Vale. Kiston kainazikak aurre. Bai. Asako molatze ziak nola jotek. Nik etzegit. Nahi kantanti faltazio. Kantantia beste gitarrista faltazak. Baina gitarra batekin lan nahi baldin bat juke hori jai.
James Hetfield. Eta kantatia... Ba. Txekit. Venga, zertan gian. Guapo dagoan grupo hori, etzea, deserrea hori grupo hori oso guapo. Izazatetik. Ba, etxekiat. Osea, nik aparte izenak ez eskit, osea, grupokoanak... Nire gutxi. Eta... Estilo aldetik jumerrian joko nituen pixkat, personalidade aldetikan aportatzeikena, tipo grupoa bezala. Vale. Bateria jarri gonin, eseako oaingoa, izena etxeki, baina iritzatek azkenengo zedia cadenas, etxeki cadenas de odio bintzat, brutala iritzatek tipo CD hori bateria nola zioken jota. Trujillo jarri gonin, porque kiston latigazua sagak bajuan. Gitarra jarri gonin, zikatrizekoa, porque iritzatek, osea, bakoitza estilo batekoa, como... Bakoitzak bere gautzak aportau dixikela iteiken musikai, eta tipo zoze berezia bezala sartu ziokela. Eta kantantia oso zaiak. Oso zaiak, porque hori ja estiluak asko dependitzik. Osa, hartu ja bakoitza da frontman asko ziuek oso... Ja, asko hori beste bak, a ver zineko bat egiten espektakulo. Bai, osea, tipo, si es por espektakulo, etxekita a ver zin aukeratzek, eta engori lauta asko ziuek. Baina etxekiat, zen jarri gonin. Buah, etxekiat. Linkin Parkekoa. Venga, leheno esan diatena, que Chesterrei kiston kariñoa zagat, eta iritzate kiston tipuekela, da uala, eta indizkiken letratikan, da itzen indizkiken kontuatikan, por... Esateak, bakoitza pixkat karismatikoa da, aporta audikenatik bere rollo bakoitza. Cierto, esateik Chuck Gepetek eseakoa Alfred. Alfred, vale, bai. Zer, lehenokoa? Lehenokoa, no? Nik esateak, hain berria ziok. Da berria ziok, eta nik cadenas de odio CD-koa esateak. Ja. Zuztea berria ekela, beste izen basa, xubio nuen berekin. Bai. Ora, esateik oraingoa dela Alfred. Oaingoa, Bai. hori izango dut. Hori izango dut. Hori izango dut, bai. Ego falta zeizuen kontzertu bat. Hori ere zaiak, gordona gehiak uste. Skindred nahi ikusi, tio. Ikusi nitxean, Rage Against the Machine etzekit jotzeia nuen. Usteat inbertziela, gira, toso zen. Bai, matzezik zehose baino, etxeat... Hori nahiko nian, bai? Ja, hosti. Eta etzekit. Ni etzekit. Ni suertia Pero zagat... bastante ya ikusita zizkat. Bai. Suertia zagat, netorreken rollotikan, normalian grupo favorituak izan ditukenak beti gertu dukizian dizkide, ikusteko ez dituko hain raruak izan, porque ez diek... Ostras, Estados Uniosetik etzeki zein etorri egoan, da, azken aurreko ekaina, jeiturit ikusi ni, molatzeziak gela hola bastante, da, ja, listo, osea, ena jungo etzeki, no? Eta askotan gertatzek, honek hemen jotzeik, da, esatek, molatzeziak, pero ez 120 pago patzeko moban. Orduan, zentzu hortan gustoko grupo gehienak esango nien ikusi iskitela. Alare, nizertzeiat. Asko igual ja ezin ditukenak ikusi, baita ere, edo, txeiat, bai. Jo, adibidez Linkin Park. Linkin Park, soldata oso bat, iateko soldatara, o System bate bai, igual bai. Ja, System. Pues System, de hecho, ikusi bergenean, resunda azkenean, eitu akun. Eta Korne, bai. Oietan, Korn eonuan, ez? Ez, eitu akun. Zaila daño, memia di. Ja, esate, Egon zineten urte hortan orduan. Bai. Hostia izan. Kistona izan, ze pute seme juen resu. Ja, tio. Increíble, batzu. Da alare junik onau, eta alare junik jena baina eske. Ja, tio. Eta hor, aipaudeken nahi Imanol, egun dago aipa hori, hor beste meloi bat, zio, en plan, gaur egun, eta incluso pandemix eta gero, zenbat iso dan, ez iso, Burra, Barbaria, iruditzatek, bai. Lokura dek, tio. Rammsteinen jotze igual ez donosti, Bai. da esate, ostra, igual ikusiko nin guztua.
karo, igual nire kasuan mintzat dituk grupo batzuk oso guztua ikusiko nizkila, baina eske Rammstein igual ez diat horren beste bizitzen horren beste diru lagatzeko kontzertu baten. Osea, basegit jungo naukala, espektakuloa izango eglatza, eta lau bost kanta disfrutauko izkit, baina, bueno, ostras, igual edo poltsiko banantzako inda, o nik aldi pagau, pero no me apetece tampoco. Edo beste batek gehiago bizitzeik, eta esatei, jo, eske etzek handik hori pagatzeko, aina. Orduan... Joder, grupo bat ikusteko taldia eta zai gaitu genian nik uste diru asko ekela hor tartian ziokena. Eta, ostras, ondo pentsa behar ditu gauza. Adibidez, eta hoia estek talde kristora hundixe baino, ni zapatu hontan Bilboan itxik. Mexua. Gure bai, beste. Han ikusiko gai. 23an. Oiek, berrotamar pavo joren. Berrota pico más gastos de gestión. Bai, tío. Bueno, hiru grupo ditu, tala. Mexua, bai. Baino diru asko, ares. Bai, asko, Diru asko, Dela, hori pandemia aurretik 30 cobra. Iguales, igual baie berrotamar cobra. Eiatzek momentu bat, ajutez edo zein komedianamente Euskal Herri mailan bat handixe ikustea, eta bea bakarri zalan eta ospago ditu. Bai, burra da bat iruditza. Eta, claro... Ez dia kontrolatzen industria, orduan egiak pandemiatikan aurrera, eskaintza kulturala jetxindek eta presioak igo. Orduan, etzekin nola funtzionatzeik industria horrek, etzekin zein deken salak gehiago eskatzeik-elako, o promotorrak, o grupuak, o etzekit. Baina, jendiantzako realidadiaek, gondekela, eta baita noen berdik, etzekiat. Horren arrazoia, etzekiat esaten nuntzioken, baina... Argiziok nu batea juten. Ja. Vale, zein berpiztuko zenukete bere kontzertu bat ikustun eta bea berriz loa botatzeko? Chester. Ixo Chester. Zak etortzen, gai. Joy Jordison. Joder. Hori bai, ikusiko nire. Etzekit. 90 bat ola ja palma hori. Ja. Askotan esan nahi ditugunak, laguntza bezala entreko. Ixena repetitu ditugena izan ditu Kurt Cobain, Freddie Mercury, Kurt Cobain. Jimi Hendrix, nolaek beste. Ja, Dimebag Darrell, Panterakua, eta Michael Jackson. Posto segi ditugolak gixena errepikatu dituguen. Nik Kurt Cobain botako nian baita. Nik Dimebag. Dimebag nik. Lokura. Engo iztetuen beste galdera pikanto egosetako bat, baina, bueno, berez ez tek hain pikanto. Tek Euskal Herri mailan txurixo beltza. Laboa olertxundi. Dizten nahi. Mikel Laboa. Laboa, esateik Manolek, zikuta. Batzekit. Ibaltzeak egia, Zekat preferentzia. Pela boiteziak. Bai, egia esan. Baina bat aukera berko bauan. Nire bai, igual. Laboa. Zeatik, Imanol, iri basea tela hori egela Imar, baina izaletik, Imanol. Básicamente, letra. Osa, pare bat kantan letra zaga girutzateke, zegiet. Gizaterian, barruan hartzegela, pun, eta esate, hau eskolan ikasi berko guan. Eta esan nahi analizau, listo, osa, hola xe. Ja, alde hortatik. Galdera hoien hasi nitxean, esplika ingo, iztet. Tipoatek Twitterren jarri zian, hori Twitterreko hauetako bat. Eta komentariotan musikuk gitzian dano estein. Lagoa, ze hau. Tipue lertxundi sali ustea duala, da, en plan, bueno, baino lertxundi irabazten ziak. Rollo, da, egoan lertxundi ira, da, ordu petxonean. Bai, mendik aurrea, gitarrizitatan egin galdera hau, eta ja, 50 bat pertsonako lagina izagoten izo, betxai, 50 musikotik, etxai azematek laboa zan dire, etxai azematek lertxundi izan dira. Ez dira tengo, baina kaldera politxiri juzi. Hemen etxeko, así que horratik ja. Eta nire lanian banitxakan bat, fan numero 1 lertxundi nahi. Beti musika lertxundi jartezin, beti. Kotxeak hori bai?
Beti Aksidente lertxon bat. dizitzak agar. Aksidente batzu eukitu izango gordo. Lo hartu. Lo hartuta, ez? Zarra ban. Txista diteko, Zeinekin nahiko zenukete jo kontzertu bat. En plan, kartela konpartiu honek ekartzeik. Agnostic Front. Bai. Netzakit, tio. Nida. Beste era bat galdetzeko zein grupo nahiko uken pertsonalki ezautzi. BHek ikusi. S.A. Buah, bai. S.A. sin duz. Gordo. S.A. tos. Gaina bakik ondo zonauko ikela kontzertu. Joder. Ekipo igualakin joder baek, jarriko ieola. Bai, Solidazo bati. Bai. Ja, bueno, ordu totala guinetu ditxik, amaitzen jugatuk, baina azkenok galderatxo batzu zauzkat. Hiru galdera gatzez. Galdera batek, la resistencia o galderie, baino beste era batea. Ni nahi atena jakindek ez bankun zenbat iru dakusten, ni nahi atena jakindek momentu hontan zenbat gitarra dugu usten, eta zenbat iru pau duz. Nik bi elektrika. Espainola bat. Eta bestiak Razorback, dean Guitars Razorback bat. Eta bestiak kostauzitzan bestia 427. Eta $909. Hostia, atziren dela eta meretzi, Bai. Dimitin. Lebetea. Ona ez, gitarra hori kistona izen. Bai, ondo zi. Nize probau, baino. Oso sonido ona zika bai. Onaek. Ondo zi. Da, Igi Manon, zer da hiek. Ni hiru, hementzagaten atzian Les Paula, hau, txekit, 800-900 pauko nin, pentsatzea bere garaian. Beste banditxaka, baina kontzertu baten maztila jodi binuan. Antzeko hau, bai. Gaina nik beste grupo batei lagata, bai, enian ipuzkau. Bai, beste talde batei lanetik soka puzkauzatek eta etzagat eta gitarra lagako jat eta behai eroi da... Bai. Hori joditzeik. Min handia, ondala 15 urteinok esaten, baina min handia intzitxan. Eta gero klasika bat, bai. Baina, bueno, gehien haunekin disfrutau diat. Dek, bai, txikit. Les Paul, hola, tipo... Udio, estandar. Espirala zagakena txurilla da beltza, tipo Diana, hola... Zeinek erabiltzen zin hori? Bai, tipo baten... Izena, ondala, zeizen bat urte... Thug White. Hori da. Izenaldek, Bai, hola, txurilla espiral beltzakin bezala. Eta sonidua oso ona, a ber, ez dek kiston gitarra, gama media, batzi, 800 bat o 900 pauko nien, asko jota, bandala urte asko, eta momentu sortziok eta aguantatzeik, eta eman bertzioten que ez dek asko, baina horregi emateziot. Vale. Bai. Oin nahi ditxigat, bost gitarrista euskaldun eta bost gitarrista internazional, zuen jotzeko erie, o zuen influentzisek izin. Bost euskaldun, bost internazional. Alde grupokoa esan, ez? Osa, izena jakin gabe... Bai. Osa, talde hontako gitarra hau, bai. Bai, epe. Zekit. Ere, tortzea zeik. A ber, nik estilo, oza, justo jotze jatena, baino, bueno, bost gitarra, influentzia hausiatekena, orduan bai nik ite jatena hortikan segurateako ekela. Ba, txegit, Never Fijo, Never Surrender, Euskaldun hau bost, a ber. Gitarra, hola, esateatena grupua... Fridays, osea, lehenengo zedia kiston tiroi aukizit. Ni bintzate bastante kandela eman itxon. Ez dituko horrek kiston zea, baina, bueno, sonido aldetikan... Baina. S.A., duda gabe.
Esea niro, esea. Anestesia, fijo, baita ere. Anestesia. Anestesia ere fijo. Eta beste bat hola... Baitzekit. Zikatriz esango ja, leheno esan diatelako gitarrista, da, bueno, jotako punteuak eta zeak, Gerran Kolombia, txikitan, hori gitarra jotzen entzun, da, me encantaba, kanta hori. Euskal Herrikoak horiek esango nizkion. Bat, astezatek seguro, baten bat, eta... Internazionalki? Ez que ni influenzia nean esango, baina gustatzen zaizkiak. Bai, gustatzen zaizkik. Bai. Azkeniak egon nahi gabe... Nahi Tribune. Pistek. Tribune, Bullet, Lamb of God, Metallica, olatzesiak, asako. Mala. Bai. Josin, ez da ni jotzen iskin leheno gitarran zera Metallican kanta baita. Mitiko ikasten nahi aizela da. Bai. Hau, Mitiko Sick and Destroyer. eman itxon zehai batei, nola guen? The Day That Never Comes, atea ziena, horrek zitxakan tipo... Penimene, alako guapo gitan. Zeit. Falta zauzte Imanoli internazionalak eta hiri Aimar euskaldunek. Euskalduna anestesia, sin duda. Anestesia bai, S.A. Leheno zikatriz tope haitzen joan, bai. Skorbutore bai, esako entzuten joan. Ez que gaztei bastante punkia sakau. Gaztetan punkia entzuten joan, bai. Eta ere asko molatzezia kortatuko. Opiperrak. Bai. Nik internazionalak... Hatebreed, Ja, Hatebreed. Agnostic Front, System... Hola, gehien gustau izan taskitekenak bitzat. Oiek. Jungo ditu borrasko, astuta baina. Ja, esko bain momentuan txukoak. Normala. A ber, ni uste galdera hori huele errezotu da nahi goza ustela, igual ez. Hau de azkeneko galderi ingo. Eta oinartea joan gatu pixka zuen guztu. Itzen, eta nahi de jakin zein degen zuenan. De jakin nun daun zuen amorruen, de jakin ego odiatze uste. Eta galderi ez zehazte aldea. Puntxe bertan emango badiman izuke aukeri. Talde barra artista bat. Eta bere diskografio zue ezabatzeko. Zein aukera. Ez pertsoni, ez pertsoni ez uste akauko. Akauko uste artista. Taldea. Eta bere diskografio zuen. Hau behak entzungoik. Bai. Euskaldune baldin ma aukera gexo gongo, baina ez diat uste. Zakiat. Ez que ni sosez basate gustatzen ja ez diat entzuten da, jazta. Zekit. Kaban esate baldin ma, baina enteako nauzen nahi izan. Eira. Laituan beste hauek, tipo autotuniana da hori. Tesiela, tipo... Ez que zeinek ez dikera biltzen Ja, autotunia bain. Hemengoak? Bai, betiko... Bastante personaje ditu dela. Chill Mafia, Hori. Chill Mafia. Chill Mafia, adibide. Chill Mafia elimina bengo. Elimina bengo nean nik hori. De hecho ikusi nizkian da, nean soportat. Kantan bat igual utziko nian, orduan nahi girixiro, kerako, baina, bai. Eta, etzekit etzatek etortzen hor da, egiz. Ni, pentsatzen jarrita asko seguru, baina... Gero okerrenak igual hemen bota, esateko, Quevedo, edo hauetako artista bat hor udako jita botatzeikela, baina gero baten batek igual ikusiko zidak... Tabernan hor dantzan. Tabernan dantzan, da igual esate, esan uan, honera izuela nahi da, ja... Bai, berez hauetako bat, pentsatzen jatez agora, igual ziak zeire, bandi o atzekit, hauetako... Bai, ulertzen. Puede ser. Vale, azken gauza bat eskako izte. Tadek, zeo ze jotzia. Eta nik zuen gainetik, bueno, kasu honetan, imaginatzea dire gainetik Aimar, zeo ze improvisa gugeat, eta honekin itxiko jau. Gusta hontzat da? Bai, oso gustoa. Nire bai.
aprobetxatzei jo eskerrak emateko Bai, oide, eskerrik asko. inbitatzeatik, Guei iteken etortzeatik, tio. lanagatik baita, bosgora Bai, bai. jo bezala, da mundu hontan pixkate joku amateatik. Bentsat kontenido ona. Bai. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Olako konbidatu egin kontenido nahi zailere ez da. Eskerrik asko. Zuri. Da, emasok nahi genai. Harriko egan igor doinu bat. Eskerrik asko danoi, da beste arte. Apa, Apa, iri. bueno, agur. Agur.